Eskerrik asko eta egunon. Zoragarria da zue guztiak hemen ikustea eta herri honetaz gozatzea. Niretzat ohore handia da zuekin egotea eta elkarlan hau lantzea. Eskerrak eman nahi dizkiot batez ere teknikari, Inigori eta Susanari egindako lan handiagatik. Zoragarria izan da antolatzeko modua, benetan lana handia egin dute eta esperientzia zoragarria, eta beraz nik uste dut baietz txalo jotzea merezi dutela. Beste behin eskerrak eman nahi dizkizuet lankidetzan aritzeko aukera eskaintzeagatik. Eta hau esan da, transformazio digitalari buruz hitz egin nahi dut, baina fabrikazioan ze ondorio dituen azaldu nahi dut, Indianan zer egin dugun erakutsita. Gure lanbide heziketa nola dagoen esango dizuet, eta gero eraldaketari buruz, edo transformazio horri buruz hitz egiten hasiko nahi. Baina honekin batera, Mark Twain aipatu nahi nuke, gure idazle handienetako bat, orain dela 100 urte esan zuen, inori etzaiola horren beste gustatzen aldaketa, aurrei baino gehiago. Denok dakigu, ez da, batzuetan aldaketaren ganako jarrera ezkorra daukagu, eta ez dugu gogo ondirik aldatzen hasteko, baina gure zentruetan behintzat garbi daukagu, hori bultzatu beharra dagoelako, gure ustez aldaketa ezinbestekoa da, beharrezkoa da, aurrek pentsatzen duten modu ondo dagoela, eskerrik asko. Ivy Tech zentrua Indianan daukagun zentroetako bat da, orduko leku hartako lanbide heziketako zentrorik handiena da, Indianan ikusten duzu hor, 19 kampus ditugu eta 40 kokaleku estatu osoan, 75 komunitate baino gehiagorekin lan egiten dugu, eta 6.000 bazkide baino gehiago ditugu, eta 160.000 ikasle inguru urtero. Eduki asko eskaintzen ditugu, klaseak aurrez aurrekoak dira batzuetan, baita online bidezkoak ere, virtualak ere bai. 22 laborategi ditugu, mapan ikusten dituzuen puntu horietan. Indiana hor daukazuen mapan, estatu batuetan erdi inguruan daude, estatu batuetako bide gurutzean dago, ekialde mendebalde ipar ego tarte horretan. Estatu garrantzitsuenak gertu daude, eta beraz gure estatuan fabrikazioak leku o garrantzia handia dauko. Herritar gehienen gandik egun batean sartzen zara, Koloradora 24 orduan iristen zara, eta kostalde, ekialdeko kostalde gehienera ere bai. Beraz, gu hor erdigune moduko batean gaude, eta esan bezala fabrikazioak leku handia dauka gure estatuan. Eta hori hala izanik, fabrikazio aurreratuko ingenieritzako eta zientzia aplikatuetako zentro bat daukagu. Nik bertan lan egiten dut, urtean 10.000 ikasle ditugu, eta esan bezala 82 ere bai. Baina gu batez ere gaur egun teknologia digitalean ari gara. Karrera horiek eskaera handia daukate gizartean, jende askok nahi du lanpostu horretara iristea, soldatak handiak dira, gure programetako askok hegazkin gintzakin, nekazaritzarekin, automobilekin eta bioteknologiakin daukate zerikusi. Eta beraz, zein da gure misioa? Ba, gure ikasleak lan merkatuan sartzeko prest egotea eta horiek garatzea. Baina horrekin batera unibertsitatera joan nahi dutenei ere eskaintzen diegu prestakuntza. Kredentzial akademikoak pisu handia daukate guretzat, gure ustez kontuan izan behar ditugu, ez ditugu atzera utzi behar, eta azalduko dizuet. Behar bada ezagutzen duzue gure ingenieritzako zentro hau, 5.000 ikasle inguru ditu, 5.000 graduatu inguru, guk 1.168-ko media daukagu.
kontestu horretan, guk eskulanaren 12% inguru eskaintzen dugu, eta beraz, IB-txekek prestakuntza handia ematen du. Beste egiaztagiri batzuk ere ematen ditugu, edo baditugu, Siemensena eta beste batzuena ere bai. Na, bueno, hoiek dira guk eskaintzen ditugun krediturik garrantzitsuenak. Gure karrera hauek, bueno, 11-8 gure prestakuntzako estrategiak erabiltzen dituzte. Gure ikasleek ikusi duzue nahiko soldata handi hartzen dute. Eta bueno, orain fabrikazioari buruz hitz egingo dut. Estatu Batuetako fabrikazio estatu nagusia da, badira beste batzuk, Wisconsinek esaten du haiek direla lehenengoak, baina gure ustez estadistikoki gu gara lehenengoak. Nolabait esan, Euskadiren antz pixka bat ere badauka. Gure PIFA 130 ingurukoa da, Euskadikoa 120 ingurukoa bada ere. Ibilgailuen fabrikazio konzentrazio handia daukagu, Toyota, Honda, izen ospetsu horiek hor fabrikatzen dute gure estatuan, baina horrekin batera osagaiak ere egiten ditugu. Hor ikusten duzue goiko aldean, argazki horretan nola fabrikatzen zen, hori Mark Twainen garaikoa da, argazki hori, eta orain behan ikusten duzue nola fabrikatzen den gaur egun. Erakutsiko dizuet guk gure ikasleak zen presetadrako prestatzen ditugun. Aurrera xago egingo dut. Horrekin batera, medikuntzako tresneria ere lantzen dugu, ortopediaren munduko gune nagusia hemen dago, eta guk orientzako ikasleak ere prestatzen ditugu. Ba, hor lor dezakezu esate baterako zure mokor kostumizatua. Baina, bueno, beste enpresa batzukin ere lan egiten dugu. Hau da, elikagaien munduan ere ari dira. Honek guztiak erronka handiak sortzen ditu eta aukerak ere bai, estatuarentzat. Esan bezala, 15.000 lanpostu inguru daude fabrikazioan, gaur egun, Indianan, eta horrekin batera, 840.000 betetzen ez direnak Estatu Batuetan. Hor, utxune handia dago. Eta guretzat garrantzitsuena, batetik ikasleengana iristea da. Hau da, guk izen ona lortu nahi dugu, batzuetan ikusten da, lanbidezik eta ez dela oso gauza erakargarria, jende gehiena pentsatzen du fabrikazio modu hori Henry Forden garaikoa dela, baina ez da hala. Star Warsen fabrikazio moduan egongo ginateke, nolabait esan, baina bueno, jendeak oraindik hori ikusten du. Gure estatuan ia ez dago langabeziarik, eta orduan ez da erresa eremu honetara jendea erakartzea. Badaude beste eremu batzuk, ba osasuna eta abar erakargarriagoak direnak, eta beraz ez da lan erraxa gurea. Horrekin batera badago beste erronka bat, ba gaur egun aldaketa digitalak handiak dira, fabrikazioan asko aldatzen ari da, eta hor zaila da aurrera egitea. Eta hori esan da, ba estadistika batzuk eman nahi nizkizueke zein egoeratan gauden hobeto ikusteko. Gure ikasle gehienek egun osoan lan egiten dute, eta zati batean ikasten aritzen dira. Ba, bueno, badira batzuk ez dutenak egun osoz lan egiten, eta horien kasuan esan behar dugu munduko big dataren gehiena 1980 orain dela 2 sortu zen. Beraz, graduatu horiek graduatuko dira 1980 hori izan gabe. Gero beste arazo bat ere badago. Berri kotxe bat erosi nuen udaberrian, eta hori ja ordenagailu hori zaharkituta geratu da, aldaketa etengabea delako. Beraz, kontestu honetan hezkuntza ezinbestekoa da, hor egon behar dugu etengabe. The fourth industrial revolution technology is really changing the game. There will be a fundamental shift in what consumers want and need. They want it faster, they want it customized, they want it personalized. So all of your value chain has to be designed accordingly.
Almost all companies are doing something around digital and analytics, but many of them have not really found a way to scale. Companies are stuck in what we defined as the pilot purgatory. They are trying thousand flower blooms approaches and are not very focused on how they are really creating early business impact. For the very first time, advanced manufacturing technologies are helping companies transform the value chains end-to-end and develop new business models. Lighthouses are the most advanced factories in the world, so are points of lights for the broader community of manufacturers. We define by 3 W. One is a work reduction, how to be leaner, and one is a waste reduction, how to be greener, and worry reduction, how to become worry-free. We are changing almost all of our product definition, configuration management, ERP system, to be faster. That's the thing. They are hyper-connected, which allows them to have all the devices synchronized and be able to make the most out of the data. We decided early stage to focus on robotics, on sensorics, on analytics, and on visualization, all that embedded in an end-to-end connectivity environment. We are more efficient in terms of maintenance, in terms of deliverable, in terms of reliability. We have seen benefits in terms of cost savings. We have seen opportunities to accelerate product introductions. We have seen the capability to actually upskill our people. Every year, we train our workers on data sharing, information, performance improvement in production, and then we train them on the usage of the technical tools, the digital tools. We want to leverage digital to augment their capabilities, eliminating the unsafe, the repetitive, and non-value-added tasks of the supply chain. There's huge benefits on the sustainability standpoint for being a lighthouse. We're able to very accurately understand what our waste is. And that's not just material waste, but also energy waste. There's a nimbleness and there's an efficiency that comes with applying these principles that today make business sense. They will soon be required in an economy, in an environment, in a world that is cycling much faster than it is today. There is room for companies to be working together, learning from each other, and establishing new partnerships. So, no small task to get to that. Beraz, lan handia daukagu egiteko, maila horretara iritsi nahi badugu behintzat. Baina honek guztiak ze eskatuko digu, ba, gaitasun tekniko batzuk eskuratzea, hori bai noski, baina baita beste oinarrizko gaitasun batzuk ere, soft skills deituriko horiek, hori ere landu beharko da. Izan ere, nora iritsi nahi dugu, ba, aldaketa horiek burutu nahi ditugu, eta horretarako argi ibili beharko dugu. Hemen esaten zanez, etengabe ikasten jarraitu behar dugula, bai, hori bai, baina, bueno, hori etorriko da. Hemen ditugu 4.0 industriaren osagaiak, ez? Laugarren industria iraultza horren osagaiak. Bakoitzea ikusten badugu, hor daukago, ba ikusi beharko dugu, hori ikasketetan nola sartu beharko dugun. Baina hori guztia, enpresen premiak kontuan izan, azken batean guk nahi duguna da gure langileak ondo prestatzea. Eta helburu hori izanik, zer egin genuen? Ikusi genuen zeintzu ziren kompetentziak eta zeintzu ziren etorkizuneko langile horiek prestatzeko moduak. Enpresekin lan egiten dugu, ikasleekin, lankideekin, eta konturatu ginen ikasleek kredentzial horiek metatzen joan nahi dutela. Titulu horiek lortzen nahi dutela, miko kredentzial batzuk, eta horiek metatzen doaz, ba, lanbide edo ibilbide profesional bat lortzeko. Horietako batzuk gure programekin bateragarriak dira, edo bakoitza bere aldetik aurrera doana ere bai. Batzuk behar bada logistikari buruz ikasi nahi dute, edo suministrokateari buruz.
Baina gero ikusi behartena da hori gure ikasketa planean nola sar daitekeen, ba ikaslek prestakuntza egokiena jaso ahal izateko. Eta ibilbide, prestakuntza ibilbide horietan nola sartu ikusteko. Datu hauek guztiak elkarlotu nahi genituen eta hori egiten saiatu gara. Gure web horrian badaukazue informazio hori eta pasatuko dizuet, baina zein izan da erronkarik handiena? Erronkarik handiena, honi guzti honi simulazio bat ematea, errealitate virtual bihurtzea, eta hori dena ikasketa planen barruan egitea. Atzo, zuen ikastetxeetako bat ikusi genuen, Miguel Antuna ikastetxea, eta ikusi genuen nola ni esaten ari naizen hau egiten ari diren hor bertan. Denok ari gara metodologia horiek landu nahian. Eta metodologia horrek ez digu bideratuko bakarrik ikaslei prestakuntza ematea, erakargarri ere bihurtuko gaituzte. Eta nola antolatzen dau, ba hemen baditugu zertifikazio batzuk edo egiaztari batzuk, Siemensek edo Fanokek edo onartutakoak eskatzen dituztenak, edo beste batzuk behar bada berriagoak dira, ba esate baterako sakarena, sektore automotibo inteligenteko elkartea da hori, ba bueno, guk egiaztagiri horiek guztiak edo kredentzial horiek zehazten ditugu, behar bada 18 kreditu dira, gero 30, edo gero 60, 65, ba bueno, joango dira hoiek gutxika lortzen eta horrek behar bada unibertsitaterako bidea ematen du. Baina bueno, hemen zein da garrantzitsuena, ba ibilbide horiek guztiak sortu behar ditugula ikasleek bide bat edo bestea hartu alizateko eta ikasten jarraitu alizateko. Gero enpresa jakin bati begira. Badaude beste enpresa batzuk hemen gora edo bera egiteko bidea ematen dutenak. CEDEC daukagu hor adibidez, logistikaren arloan dabilena. Ba, gure programaren barruan parte hartzen du. Cummins Engineek adibidez zer nahi du, ingenieritzako teknikariak nahi ditu, ba hori beste ibilbide bada, gure graduetako bat hortan dabil. Ba, daukago gero automozio inteligenteko beste sare bat, eta Frantziako enpresa batek ba, bide hortan lagundu digu. Beraz, esan nahi dudana da, hainbat sarbide dauzkatela ikasleek, batetik edo bestetik sar daitezke, eta bide batetik edo bestetik irten. Eta hor askotan zenbait disziplina ere elkarnahasten dira. Eta askotan enpresa berak ere eskatzen digu zer nahi duen. Askotan esaten digu, ba, persona jakin bat behar dugu, ba, mekanikaz dakiena, elektrizitateaz dakiena, eta ziberseguritateaz dakiena. Et, ba, kasu hortan, batzuetan programa berezi bat, ikasketa berezi bat sortzen da, ba, langile, perfil horretako langileak sortzeko. Beraz, esan bezala, 4.0 industriari buruz hitz egiten ari gara, atzo ere aipatu zen zerbait, eta enpresak ere horretan ari dira, batzuk hirugarren edo laugarren iraultzan, beste batzuk bigarren edo hirugarrenean, badakizu zuek ere, enpresa guztiak ez daude maila berean, baina hemen gakoa zein da. Nola definitu gure kurrikulunak ikasleak modu egokienean prestatzeko, hirugarren iraultza honetan prestatzeko, baina laugarrenera begira. Eta hemen bada beste elkarte bat, asko lan egin dugu honekin, sakat zertifikazioaz arduratzen da, estatu batuetakoa da, beste herrialde batzuetan ere badaude, okerrez banago, Boeingekin eta beste enpresa batzuekin lan egiten dugu. Badaukagu hor checklist bat, oso gaitasun zehatzak eskatzen dituena, eta guk lau mailatan sailkatu genuen hau. Batetik daukagu oinarrizko maila eta gero gauzen interneterako laugarren maila daukagu. Lau maila horiek ditugu eta hori egin ostean gure ekipoekin lanean aritzen gara
hori guztia egiazari jakin batzuetan bihurtzeko, edo estandar jakin batzuetan bihurtzeko, nolabaiteko praktikaldi bat sortzeko. Irakasleekin ere lan egiten du, eta askotan irakasleak ez dira industrian egon, igual 20 urtez ez dira joan enpresa batera, eta esplikatu behar digu, ba, aldaketa horretan ere aurrera egin beharra daukatela, prestakuntza behar dutela irakasle horiek ere, beharrezko egiaztagiriak ere ematen dizkiegu, eta orain gure irakasleak 125 lanaldi osoan ari da, besteak lanaldi partzialean, ba, bueno, horrek alde txarrak eta onak ditu. Zer da alde ona? Ba, industria ere ezagutzen dutela, baina bestetik ez da ona, ez daudelako 100-ean gure ikastetxeetan. Baina, bueno, nola lortu denek ideia bera izatea eta norabide bera jarraitzea, ba, horretan ari gara, hori bultzatu nahi dugu. Eta horregatik gure egiaztagiri edo titulazio hauek modu integratuan lantzen dira. Hemen erakutsiko dizuet nola egin dugun. Bueno, hau enpresen zerrenda bat da. Hainbat enpresa daude, batzuk arlo batean ari dira, beste batzuk bestean, da gu elkarlanean ibiltzen aritzen gara, hain zuzen ere, gure kompetentzia hauek enpresen premietara egokitzeko. Hau gure checklista da, orain hemen pantailan daukazuna. Enpresekin bilerak egin genituen, formatu akademiko jakin batekin, eta galdetzen dieguna da, 4.0 teknologiari buruz zer da behar duzuena, eta hau da, atera genuen zerrenda. Gero, gehiago zehazten dugu zein diren gure ikastaruen helburuak, eta bueno, horrela egiten dugu aurrera. Lehen SATA elkartea edo aliantza aipatu dut, ba, hoiekin elkarlanean ari gara, eta eurak esaten dut, adibidez, lehenengo maila oinarrizko gaitasunak dira, eta hori kolore urdinez agertzen dena da. Gure ikasketa planean oinarrizko gaitasun horiek sartzen dira. Gero pasatzen gara, urrengo mailara, bigarren mailara, hori da hor berdez agertzen dena. Hor agertzen dira, eskatzen ziren gaitasunak, bigarren maila horretan. Esan bezala, berdez ageri direnak. Ikusi genuen, gure ikasketa planean, hori ja jasota zegoela. Baina gero, eguneratu egin behar izan genuen, eta hobetu ere bai, eta gero robotikara eta automoziora pasatu ginen, gure ikasketa planetan ageri ziren, baina beste behin eguneratu beharra zegoen, hobetu beharra zeukan. Eta ondoren azkenengo mailara joan ginen, gauzen interneta deituriko horretara, eta hemen bai, hemen arazoak izan genituen, ze gorriz dauden horiek guztiak landu gabe genituen gure ikasketa planean, adibidez datuen analisia, machine learning, inteligentzia artifiziala, hori guztia etzen ageri gure ikasketa planetan hirugarren mailan geundelako. Beraz, oraindik ezinen laugarren iraultza industrialera iritsi. Beraz, hartu genuen gure ikasketa plana, zer ez dugun ikusi eta horretarako beste gradu berri bat ari gara garatzen. Saka aliantzarekin lan egiten badugu enpresa bat Indianan Amatrop izeneko aztakit ezagutzen duzue, eta han egiten dira simulaziorik gehienak, eta moduluetan dauzkaten simulazioak ikustitzakegu, oso errealistak dira, eta banakako kredentzial hauek izuarezko ongi etorria izan dute enpresen aldetik, eta gero gure programen barrura sartu ditugu. Gero, gainera laborategiak eguneratu beharra ere izan dugu. Hemen ikustezak ez duen mekatronikako laborategi bat, ezagutuko duzu, hainbat osagai dauzka, eta hainbat funtzio betetzen dituzte. Baina, temna sistema baten barruan dago, gaitasun guztiak bertan garatu edo landu alizateko. Gu maila honetan genden, eta gero, sensoreen maila ere sartu genuen, eta gero kontrol automotikoko maila ere sartu genuen, eta gero sistema osoa hobetu egin genuen,
Eta momentu honetan telefono mugikor bat nahikoa da gure laborategia kontrolatzeko eta datu guztiak ikusi ahal izango dituko. Baina laborategi batzu eta laborategitako batzuk ez zeuden maila horietan eta horregatik beste maila batera pasa behar izan genuen. Aurkezpenaren amaieran erakutsiko dizkizuet gure laborategi batzuk. Momentu honetan gu hemen gaude, nahi duguna da maila honetara ere iritsi. Baina 4.0 industria implementatzeko garaian darabilgun prozesua hartze baldin badugu, ikusiko dugu industriak ere gauza bera egin duela. Lehenik eta behin ulertu behar da enpresetan zer gertatzen den. Hainbat fase dauzkate, gero prozesua nertu egiten da, lin fabrikazioarekin dauka zer ikusia, baina gu lanbide ziketako ikastetxea gara, ezta? Eta honek defizit bat sortzen digu. Prozesu hauek martxan jartzen baldin baditugu, gero aurrera eta aurrera egin behar dugulako etengabe. Gaitasunak geroz eta ugariagoak dira. Gu ezitzailea gara eta ezitzaile modura irakasleak ere ezitu behar ditugu, langileak ere ezitu behar ditugu, ni nire lehendakariaren gana joango naiz eta esango diot, ara, 2 milioi dolar behar ditut gure laborategiak eguneratzeko edo beste zerbaitetarako. Horta, hau da, prozesu bada, eziketa prozesu bada eta danak hartzen ditu bere baitan. Gainera, gogoratu behar da, teknologia berriak ezin ditugu alde batera utzi. Oraindik gure industriatako asko maila diferentetan daude eta horregatik irakasleak eguneratu egin behar dira eta itinerario edo bide berri horiek lortu behar dira eta hori dena gure prozesuaren barruan dago. Eta orain gure ikasleak infinito puntu zero honetarako ari gara prestatzen. Izan ere, urte gutxi barru ez dakigu zer gertatuko den ordenadoretan, ez dakigu big data hori zer izango den eta bi urte barru ez dakigu gure ikaslek zer beharko duten, baina badakigu orain baino askoz gehiago beharko dutela, hori badakigu, eta horregatik, beste eziketa modu bat eman behar diegu, eta eziketa horretan gaitasun gehiago eman behar diezko. Gaitasun horiek meta ditzaten eta beren buruak hobetu eta eguneratu ahal izan ditzaten. Hau da, enpresarekin izugarrizko harremana daukagu eta horrek malgutasun bat eta arintasun bat ematen digu. Orain bideo bat erakutsiko dizuet eta bideo honetan gure laborategi bat eta beste laborategi batzuk ere ikusiko dituzue. Eta hemen ikusten duzuen eguneraketa lana gure laborategi guztietar egingo ditugu. Ikustezake zuenez, hemen prestakuntza mekatronikoa daukagu, errobot autonomo bat. Bere kaxa joaten da eta bere kaxa ekartzen dizkigu osagaiak edo komponenteak. Laborategi hau Indianan dago. Ez duzu inor ikusten, ez da? Ez da bil inor hemen, ez dago pertsonarik hemen. Hau Chicagotik gertu dago, jakin dezazuen. Beraz, ez dago inor, ez dugu pertsonarik ikusten. Pertsone, jendeak programazioa egiten du, hori behi. Hau da, gure itxasargi deitzen diegu, ez? Itxasargi enpresetako bat. Ba, gure jendeak, gure ikasleak, lanpostu berri hauetarako ari gara prestatzen. Tresneria ekipo hauek erabili beharko dituzte. Bueno, hemen ikusten duzu, esate baterako logistika sistema bat ari da garatzen makina hau. Ia hipnotikoa da, ez da? Eta ikasleek hau prestatu behar dute, eta guk ikasleak honetarako prestatu behar ditugu. Hemen azken batean software bat daukagu eta softwareak egiten du makinak hau egin dezan. Eta software hori mugikorretik erabile edo baliatu daiteke. Hortaz, beste behin ere, etorkizuneko langileak ari gara prestatzen, eta gradu hau garatzen duen lehen zentroa gara. Badakita zuek ere bazabiltzatela hemen, Europan zehar hainbat lekutan egiten dela hori, 19 ziurtagiri dauzkagu sakarekin hau garatzeko. Hortaz,
sakarekin, gure bazkidearekin gertu-gertutik ari gara lan egiten, momentu oro ikustezakun merkatuak zer behar duen. Eta gainera, horrela, errazagoa da zertifikatuak eguneratzea. Eta horrela, ikasketa plan guztia ere egunera dezakezu, ikastaro txiki hauetako bat eguneratuz. Eziketaren eraldaketa digitalak guretzat ekarri du enpresekin gertu-gertutik lan egin beharra. Zertifikatu edo ziurtagiri hauek garatu beharra, laborategiak eguneratu beharra, eta irakasleak prestatu beharra. Kredentzialak edo egiaztagirekin lan handia egin dugu, ikasketa ideia ere garatu dugu, irakasleak prestatzen jarduten dugu, horretarako hainbat modalitate erabiltzen dugu, atzo esate baterako errealitate virtualeko adibide batzuk ikusi genituen, simulazioa, online ikasketak, mistoa ere bai, baina batez skill edo gaitasunetan zentratzen gara, esate baterako zibersegurtasuna, datuen analisia, ardura soziala, baina baita ere etika. Duela aste pare bat edo, urriaren 23an uste dut izan zela, Indianapolis 500 egiten den horretan, lasterketa ospetsu bada ezagutuko duzue. Ba, ibilgailu autonomen erronka bat antolatu genuen, eta mundu guztitik etorri ziren hainbat eta hainbat ekipo, eta saria $1,000,000 zen, eta oso gauza interesgarria izan zen, ikusi ahal izan genuelako, hainbat kontzeptu etiko sortu zela ikaslei buruz hitz egiten dugunean, eta ibilgailu autonomoriek zer ekarriko duten ikusi genuenean. Eta horregatik hainbat gauzei buruz hitz egin genuen, eta esate baterako algoritmoei buruz hitz egin genuen. Hau da, sistema hauetanak nola ari diren programatzen, hau da, fabrikazio adimentsuari buruz hitz egin genuen, eta egoera harretan, ibilgailu autonomoa gidatzen ari da, eta jabea atzeko eserlekuan doa, ezta? Eta alako batean kamioi bat ikusten dute. Zer egingo du ibilgailuak? Giratu egingo du, eta orduan, autobus geltoki batean dauden ikaslea joko ditu, edo bestela beste ezkerretara egingo du ibilgailuak, eta orduan jabea atzeko eserlekuan doana hilko da. Hau da, erabakiak hartu behar ditu ibilgailuak, eta horretarako galderak egin behar dizkio bere buruari. Olako gauzak behar ditugu gure ikasleentzat. Eta uste dut atzo aurkezpenetako batean norbaitek esan zuela, guk nahiz eta hainbeste robot eduki, robotak mantendu egin behar dira, ezta? Eta horretarako anima behar da, bai? Eta ni arrazoia ematen diot. Beti beharko du norbait teknologiaren atzetik. Hor da zuen nire helbide elektronikoa argibideren bat edo zalantzaren bat baldin badaukazue. Eskerrik asko.